EAJaren eta ELaren arteko harremana aspaldian gaiztotu zen, baina aste honetan eltze horrek daukan presioak goia jo du hainbat adierazpen deigarrirekin. Xabier Arzallusek esan du, sindikatuarekiko daukaten harremana birpentsatu egin beharko luketela Sabin Etxean, eta Iñigo Urkullu lehendakariak esan du ELak elkarte politiko sindikala izan nahi duela eta ez duela onartzen, hitzez hitz esan du gainera. Bai, Adolfo Muñozek ikamika hau guztia autonomiaren inguruan dagola esan du. EAJak nahi duela sindikaturekin menpekotasun harreman bat eduki. Muñozek argi izan du, arazo ez dela ELak jarduera politiko bat edo egiten duela, baizik eta ez duela esaten, arazorik eritzak lehongo, esango balu Euskadi oasi bat, arazorik gabeko oasi bat dela. Kontua da ELa lehen sindikatua dela EAen ehuneko 40 gorako ordezkaritzarekin eta lan harremanak baldintzatzeko gaitasuna daukala. Nolabait, aide batek egiten duen oposizio itxusitzat hartzen dute Sabin Etxean ELaren ekin politiko sendo hori. Ezin da aztu, Arana Anaien alderdiaren inguruan sortu zela ELa 20. Mende hasieran, ba, harreman hori oraindik ere bizirik dago. Baina dagoeneko iragana da Manu Robles Arangizen izaera kristauko sindikatura sorrerakoa ezkerretik urrun zegoen ura. Oraina Adolfo Muñoz da eta berriro kargua berrestuko du laster eta oposizio egiten jarraituko du. Berriak harreman hau alderdi horren eta sindikatu horren arteko harreman hau aztertuko du luze zabalik handontan eta gogorakarriko ditu azken urteetan egon diren adierazpen deigarrienak.